Bueno, probatu eta 89an eskolarteko txapelketa irabazi ere egin zenuen. Bai. Zorionak, ikusi zagoen irudio batzuk. Beharrak dira haundiak eta desoreka da eroa, ziurgabea ezin da. Ai, ama! Importantea, iritsi zinen, hitzen bidez komunikatzea bersotan. Bai. Berso bat, batean osatzea, oso lan zaila da. Baina, bezala pixkat entrenatuta, zaila da, batean bertsoa botatzea eta zerbait esatea. Osatzea bera, bueno. Osatzea bera, bueno. Hortan esan duzu aitak animatu zintuela batez ere, ezta? Bai. Eta eskaladara ere aitak animatu zintu? Eskaladara gehiago nire neba egoitzek. Beraz izan eskalatzen, eta bere bitartez ezagutu nuen zezan eskalatzea, eta bueno, animatu nintzen eta engantzatu ninen berehala. Eta amak guzti hontaz esan izan dizu? Ama beti animatzen, ez? Seme alabak animatzen, gustora dauden bitartean, egiten dutela, ama eskalatzera noala ona eta bestera eta hau, eta... Bale. Animo. Animo orduan? Gozatu. Aitatxo eta matxo? Ama eta bione aldetik, musu handia baita ere, familia guztiaren izenean, batez be, Katisa eta Lukanen aldetik. Bueno, katuak, ahaztu barik, oso harro gaudela, orain artean zuk egindako ibilbide guztiagatik. Sorte handia osoa opa dizugu. Aurrera segi, aurrera jarraitu, asko maite zaitu. En una ocasión me dijiste que no éramos capaces, que yo por lo menos no era capaz de valorar todo lo que estabas haciendo. Y tienes razón, cuando te tenemos cerca, pues no somos capaces de valorar. Y yo por encima de tus triunfos, sobre todo, quiero valorar cómo has sido capaz de escalar las dificultades que te ha planteado la vida. Maite zaitut. Mus. Bueno, aurrera, Agur. Ai, que majos. Hori amak noizbait aurrez aurre esan dizu? Behin, sarri ez, baina bai idatzi zidala behin, cuando trepas por las dificultades de la vida, apoyada en la repisa de nuestros corazones, lánzate a la conquista de tus sueños. Izango, etzarra gero. Txalo, hori da,